Francoren legatuak bizirik dira. Politikaz arduratzen diren beste epaile batzuk agindu berbera ematen jarraitzen dutelarik. Aprilaren 7tik aurrera, Tribunal Superior de Justicia del País Vasco Bilboko udalean Espainiar ikurra iraunkorki jartzeko agindua eman du. Bilboko udaleko alkate jelkidea den Iñaki Azkunak eta bere gobernukidea den Ezker Batuak erabaki hori bete egingo dutela jakinarazi dute. Nola liteke, bere burua abertzaletzat duen alderdi batek berak ordezkatzen dituen herritarrei musin egin eta Espainiarren aginduetara jartzea. Bihar epaitegi batek euskara debekatuko balu EAJak ETBk itxi egingo luke. Mutu geratuko alitzateke Ibarretxe jauna. Geurea ikurrina. Ikurrinak Euskal Herri osoa eta Euskal Gizartearen gehiengoa batzen duen bitartean Espainiar bandera, inposaketa, errepresioa eta erabakitzeko dugun eskubidearen ukazioa barne biltzen ditu. Ego Euskal Herrian, gatazka eta talka sortzaile den ikurra da bandera Espainiarra. Horregatik gure ustetan, Euskal instituzioetan, ikurrinak egon behar du beste Euskal ikurrekin batera eta ez inposaturiko atzerriko banderarik. Hemen bildutako herri mugimenduko ordezkari zein eragile ezberdinetako kideok gure nortasuna eta gure izatea hankapean makurrarazi nahi dutenen aurrean zutitzeko deia luzatzen diogu Euskal jendarteari. Datorren apirilaren 7an, arratsaldeko 7:30etan eliptika plazatik abiatuko den eta Bilboko 35 talde kolektibo zein eragile ezberdinek deituriko manifestazioan parte hartzeko gonbitea luzatzen dizuegu. Amaitzeko, ezin ditugulako ahaztu, gure gogora ekarri nahi ditugu, ikurrina eta Bilbo defendatzeagatik gudan eroritako gudari guztiak. Euskal Herriaren defentsan dena eman zutenak gogoan hartuta, geureari eutxiko diogunaren asmo irmoa agertu nahi dugu. Ez dugu orain atzera egingo, geurea ikurrina.